Kermanen galderak. Gozaz nago, jango alde guz ere dozer. Gustura jango nuke zerbait. Hui, diru zorroa autoan utzi dut, bila joango naiz. Ez zatoz nirekin? Lasai, Kerman, nik ordainduko dut. Daukazu dirua? Bestela autora joango naiz. Dirua daukat, egon lasai. Bazen. Zer behar duzu? Zalantza nago, pentsatu behar dut. Dakizu hauek zer diren? Ez, Kerman, baina itxura ederra dute. Eskatuko dizut horrelako bat? Ez dakit, zalantzan nago. Bueno, ni bitartean jaten hasiko naiz. Entxaladilla errusiarra hartuko dut. Entxaladilla errusiarra? Dakizu zergatik deitzen den horrela? Ez, moinan bosta xola, ederra dago. Baina daukazu ideiaren bat. Izan ere ziur nago ez datorrela Rusiatik. Kerman, gutxiago hitz egin eta gehiago jan, mesedez. Entxaladilla errusiarra, hori misterioa. Gogoan izan, bai ezerako galderetan, aurrizkia ipiniko diegula adizkitrinkoei. Beraz, zatoz nirekin, edota daukazu dirua, okerrak dira. Horien lekuan, pasatoz nirekin, eta badaukazu dirua, esango dugu. Gauza asko Errusiatik omen datoz, baina ez da ala. Zergatik hori? Zer dugu Errusiarren kontra? Zertaz ari zara orain, Kerman? Errusiar xerrak adibidez. Horiek ere ez dira tipikoak Errusian. Norbaitek ez dit esan Errusian alakorik janduenik. Eta, bosta xola, gainera goxo-goxoa dira. Bai xerrak, bai eta entxaladilla ere, beraz, Errusiarrak irabazle. Xerra horiek Errusiatik ez badatoz, zergatik izten hori. Norbaitek jakin behar du nondik datozen. Eta egia esan, orain arte ez du inork jakin misterio argitzen. Josuz, Kerman, horri misterioa deitzea ere gehiagitxoa iruditzen zait. Gainera, xerra horiek hamburguesak deitzen dira orain. Hamburguesa, horra beste misterio bat. Hamburgon ere ez da horrelakori jaten. Norbait ez da joan hamburgera, hamburguesa jatera. Estatu Batuetara baizik. Egia esan, nik ere uste nuen estatu batuetatik zetozela, baina nor daki? Eta, udaberriko rollitoei buruz zer diozu? Norbait ez da horretaz jabetu? Zertaz, horiek txinatik datoz takitxo. Bai, baina zergatik deitzen zaie udaberriko rollitoak urte osoan jaten badira, Zergatik? Ez nahastu, inor eta norbait. Izan ere, ez da gauza bera, inor ez da horretaz jabetu, edo norbait ez da horretaz jabetu esatea. Inor, bat ere ez dela jabetu adierazteko erabiliko dugu. Norbait aldiz, baten bat ez dela jabetu adierazteko. Zer dara biltzu buruan, Kerman? Oraindik izen misterioarekin gora eta bera? Gauza guztiek dute euren zergatiak. Inork ez ditu gauzak besterik gabe egiten. Tira, Kerman, ahaztu izen kontu horiek. Besterik gabe jartzen ditu jendeak izenak. Gabiatu gaitezen berandu da eta. Ez zaude, Jon, badaukaztu tartetxe bat. Bai, zer dugu orain? Badakizu zer ari naizen pentsatzen? Euskal Herrian ez daukagula, ez euskal xerrarik, ez euskal entxaladillarik, ez da antzekorik ere. Asmatu egin beharko genuke? Asmatuko dugu, bai. Tira, guazen behingoz. Baina ez da dila gertatu saltsa maonesarekin gertatu dena. Orain, inork ez dio maonesa deitzen, maionesa esaten zaio. Eta zein da ba, arazoa? Baina inork ez dakiela maon irlatik datorrela? Agian ez dator bertatik. Baliteke. Baina orduan zergatik izten hori. Kerman, esan dizut lehen ere, besterik gabe jartzen dira izenak. Ez, inork ez du hori egiten, beti dago arrazoiren bat. Eta zergatik jarri zizuten zurik, Kerman. Kirmen izena nire anaiari jarri ziotelako, argi dago. Baina Kirben zu baino geroago jaio zen. Eta, Gauza guztiek zergatiren bat dutela erakutsi nahian ibili da gaur Kerman.
Lehen zatian, bai ez erako galderetan adizki trinkoei aurrizkia ipiniko diegula ikusi dugu. Horren bestez, bazatoz nirekin, edota badaukazu tartetxo bat izango dira forma egokiak. Zatoz nirekin, daukazu tartetxo bat eta tankerakoak baztertu egingo ditugu. Bestalde, inor eta norbait izen ordainen arteko ezberdintasuna azaldu dizuegu. Inor ez da horretaz jabetu, esaten badugu, bat ere ez dela horretaz konturatu esaten ariko gara. Norbait ez da horretaz jabetu esaten badugu berriz, baten bat ez dela ohartu adierazten ibiliko gara. Hauxe gorko ikasgaia lagunok, zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.